Hombre, ni maite dut poesia. Eta ni prest nago beti entzuteko eta botateko. Beraz, nik uste dut beharrezkoa liratekela olako gehiago, baietz. Hombre, nik irakurri ditudan poemetatik bakarra izan da neurie. Eta izan da, orain dela urte dezente idatzitakoa. Azkenian ezagutu zaitut. Zure arroparen usaina aspalditik neukan, baina zure begiak ez nituen aurkitzen. Gau hartan, gauero bezala, bilatu nuen maindiren artean, eta zuk utzitako utzunea besterik ez nuen aurkitu. Leihotik begiratu eta kotxeak besterik ez, zementoa bustita. Panpin galdu bat bezala ibili nintzen zure izena oihukatzen, zure ilearen usainaren atzetik korrika, eta katu paraplegiko bat besterik ez nuen aurkitu. Hautzontzia beteta zegoelarik loak hartu ninduen, eta hirugarren ametzaren erdian, azkenean agertu zinen, barre egiten izkina hartan. Hor zaude betirako, azkenean ezagutu bai zaitut. Azkenengotan idatzi dudana ez dut konpartitu. Fiskat igual lotzak edo zagitz. Baina, uste dut beharrezkoa dela, ez? Norberak barruan, azkenean poesia hori da, ez? Norberak barruan egosten daukona kaleratzeko bide bat. Eta hori konpartituta, betire, ez dakit, ez? Konpartitzea hona da, ez, prinsipioz. Ez nago ituta publikoan horren hitz egiten, ez irakurtzen. Nahiko urduri egon naz, baina, gustora. Gustora, ze, poesia maite dut. Torturatzen ari zaizkit, argi diziratzuen gelan. Ilunegia den eraikinean, kastel inguruan. Baina ni ez nago bertan. Txingorra mintzatzen duen kanpoaldeko haizea bezala, joana da. Doakabe, basati. Gizon grisek irain zitalekin, jipoitzen dute. Enei lotz korputza. Euria kolpatzen dute, ostikada bat. Baina ez dira ohartu ez, orain une bat, ies egin dudala. Hemen, gazteen ametzen lurralde desolatuan, eskutaketara jolasten dut ekaitzaren oihartzunaren bila. Gaur egunean, eguzkia, dizdirako hor dago, baina eurek ez dakite hori. Baina eurek ez dakite hori. Sentimena mututzea arduratzen direnek ez dakite hori. Ez dakite poesia gure barne geografiaren argazkilaria dela.